Gaur goizean, ohetik jeiki eta baratzera joan naiz barazki batzuk batzeko asmoarekin. Entsalada gozoa egin nahi dut bazkaltzeko. Letxuga bat hartu dut, berde-berdea. Horrela ditut gogoko nik letxugak. Tipula ere hartu dut. Baita kalabazina ere. Tomateei begira ibili naiz, baina berde daude oraindik. Ez da tomate garaia. Espinakak ikusi ditut eta batzuk hartu ditut ere. Den-dena saskian sartu eta sukaldera eraman dut. Sukaldean dena ondo garbitu dut iturri azpian, ur freskoarekin. Labana hartu eta kalabazina satitzera nindoala, hau ez ustekoa. Zizare atera da barrutik. Kontu handiarekin hartu eta lorategira eraman dut bueltan. Astiro-astiro, lurrazpian sartu da berriro ere.